Gure honek testuinguru desberdinetan bizi izan du baita ere arlo politikoa eta bestearekiko harremanak ere. Ze egoera politikoan estrukturatzen den gure herria? Herria izan da erresuma, Iruñako erresuma, Nafarroko erresuma, izan da inbaditua, erresuma galdua, izan du ditu foruak, izan du ditu paktismoa, baina gaur egun gizartean, Europan eta munduaren aurrean ze egitura politikoan antolatu beharko litzateken gure herri hau, lehenengo aipatu beharko litzateke herri hau behingoz subiranoa izaten utzi behar diotela. Jaten utzi behar diotela, urtrikun roditur horre desagertu beharko litzatekela, eta lehenengo baldintza da herri hau subiranoa izan behar dula. Subirano izate horretan egituratuko da beste herrialdeekin ze harreman nazional, konfederal, ekonomikoak nahi dituen. Konfederazio bat, federazio bat, lehenengo subirotasuna. Eta subiranotasun horrekin, bai noski Frantziakin ez da Espainiakin, baina gu horrez gaindi begiratu beharko genuke. Eta izan beharko litzateke subirotasun horretatik Europara eta mundura. Mundua ze konfigurazio politikoa izango duen, ez dakigu. Europa berak ere herrien Europa, Europaren konfederazioa izan behar duen, ez dakigu. Baina Espainia herri bada, Euskal Herria, Nafarroa beste herri bada, ura estatu bada, guk beste estatu bat behar dugu munduan presentzi propioa edukitzeko. Nik uste Euskalduno beti zanik izango gehala ekonomian aintzindari, gure herriak balore handia ditu, ondare eta ondasun handia ditu, eta munduaren aurrean beti izango geha punta-puntako eragileak. Eragile izate horretan gure ekonomia beti izan du da ekonomi produktiboa. Lana egin izan du da, eta lana egitea izan du da gure kulturaren erakusgarri nagusia. Aurrerantzean ere, munduaren aurrean eta munduaren testuinguru ekonomikoan bide horretatik jo beharko genuke. Hau da, gure industria garrantzizkoa da, gure ingenieria, gure jakinduriak garrantzia handikoa da. Eta testuinguru hortatik edo ikuspegi hortatik kokatu beharko dugu ere munduan. Eta kokatu beharko dugu herri, aberats, langile eta parte hartzaile eta nolabait iniziatiba hartzen duen herria bezala. Derrigorrez munduan leku bat behar baldin badugu, leku hori ekonomikoki garatua izandako eta noski sozialki ere garatua izango duen herri bat beharko dugu.